Arraun Laguna taldeak dena irabazi du aurten. Asteburuan jokatu berri den Kontxako bandera preziatua eta baita ligan jokatu diren gainontzeko bandera guztiak ere. Garaipen horren parte izan da Maider Bereo senpertarra traineruan bertan. Arratsaldeon ikusentzuleo jarraian bilduko ditugu Bereoren gogoetak, baina lehenik Baionara epaitegitara jo behar dugu, atzo bertan epaitu baitzuten Gorka Torre euskararen aldeko militantea. 1.800 euroko isuna, bertze 800 gibelapenarekin Gorka Torre ekintzaile euskaltzalearen zata, Baionako auzitegiaren erabakia, bidesainaleak kentzeagatik eta tindaketak egiteagatik Frantziak Euskal Herrian duen ordezkaritzan. Akusatuak ez du parte hartu epaiketan, ezin izan baitu euskaraz deklaratu, auzitegitik ateratzean intsumisorako deia egin du. Argi da eta gaur egun hemen euskaldunok pairatzen dugun legalitatea euskararen kontrakoa dela eta legalitate horretan euskal hiztunen kopurua beti txipiagoa izango dela eta beraz ez dugu onartu behar legalitate hori, intsumisio jarrera bat ukan behar dugu legalitate horren aintzinean eta euskaldunok Euskal Herrian euskaraz bizitzeko eskubide osoa dugula aldarrikatu behar dugu. Joan den martxoan bertze isuna eta hilabete bateko presondegi zigorra gibelapenarekin eman zioten jadanik Gorka Torreri, dena den helegitea aurkeztu zuen eta epai berriaren bea daude. Gorkari leporatzen zaionaz gain, guk ere hori salatzen dugu. Jakinin behar da, duela markara batzuk hemen epaitegi horretan, Baionako epaitegi horretan euskaldunek bazuten beren burua euskaraz definitzeko, bateko itzultzaile batekin. Ikusi ditugu ere horako kasu batzuk Alsazian, nun akusatu batek bere burua definitu izan zuen Alsazieraz, eta hor, beraz, emaiten du, bai, gibelapen bat dela. Euskal Konfederazioa kesu, euskaldunen hizkuntz eskubideak urratzen dituztelako maiz, Euskal Elkargoan eman dezagun hautetsiak ezin direla euskaraz aritu, Bretainian bertako hizkuntza erabiltzen delarik alta. Oraindik emozio aparretan murgilduta eta ez da gutxiagorako. Maider Bereo, Donostiako Arraun Lagunak taldeko kirolariak dena irabazi du aurten. Liga, bertan jokatu diren bandera guztiak, txapelketak eta nola ez, jokatu berri den Kontxako bandera preziatua ere bai. Momentukotz beti ari naiz asimiliz atzen hori dena, eta bai dena irabazi zerbait da, eta gure emaitzarekin beste zerbait, eta Kontxako bandera hori dena bojo biltzeko. Ikusten dudanean adibidez denborak igandekoak, 20 segundu ematen ditugu bigarrena hori pentsatzeko. Joan den urtean bojokatzen ari ginen segundu batentzat, bientzat, 20 segundu da. Ezin dugu sinesten. Sekreturik ez dagoela dio, lana eta disiplina, baina denboraldi hasieran pentsa ezina zen lortu duten guztia lortuko zutenik. Baruko sensazioak onak ziren negu osoa, baina ez zen hain desberdina joanen urteko konparatuz. Zen trintxerpen uretan botatzen dugunean, zen gehiago ikusten duzu Donostiako trainerua, Tolosaldeko trainerua, eta harin ginen pentsatzen Tolosaldekoa ondo entrenatzen ari dira, hor izango dira aurten, eta bagenuen hori buruan. Baina guretzat zen gehiago bai baditugu sensazio honak, zerbait ateratuko dugu, hori seur da, baina olako denboraldia pentsatu ezin zen. Gure zonu baitza landatu. Joan den urtean konparatuz ere desberdina izan da, beste zerbait izan da. Batzutan zen, etortzen zira estropadarat, eta sentitzen duzu barrutik, bai, gaur, kriston zerbait egingo dugu. Eta batzutan ez, batzutan zira gaur ez dakigu, baina bai konfiantzia daukat taldeari, eta badakit lan ona egingo dugu eta emaitza ikusiko dugu.
Eta batzutan da tentsioa, zenta bai beste guziak, aste osoak esaten duzu, dena irabazten duzu, zer da zure helburua, dena irabaziko duzu. Eta gu, ez da hori gure helburua, ikusiko dugu gure helburua da bai irabaztea, baina deana ez da hori gure helburua ikusiko dugu. Eta baduzu presio hori, motxila hori, zure gain, eta etortzen zera pixkat tentsioarekin, eta gaineranik badut xantza hori iparaldean bizi naiz. Haiek egoaldean, eguneroko bizia da, eguneroko egunkarian, eta horregatik igandean oso berezia izan da emozio guziak bapatean etortzen dira, sur artifizial bezala baina emozioei, eta pixkat blokeatuak giren oiukatu dugu asko, baina negar gutxi, eta ari gara negarrez, pentsatzen dut, atzo, gaur eta hori bai. Eta emozioen kudeak eta hori ez da erronka makala kirolari hauentzat, elitean aritu arren lan ere egin behar dutelako. Senpertarra azkainen bizi da eta Baionako ospitalean medikua da. Neguan nahiko ondo, zenta neguan hemen ordiokon entrenatzen ahal naiz, beraz neguan ondo. Uda beste zerbait da, zenta baduzu estropadako nekea desberdina da ere, eta gero baditut bidei gehiago zenta uretara botatzen dugu kasik 5 aldiz, hastean 3 aldiz, beraz haste azkenean ostegunean osterarean ara joan behar naiz, eta neguan ez da hola. Beraz, bai, udan pixkat zailagoa da hori dena konpontzeko, baina lortzen da. Gainera, beren ongizatearen alde taldeko entrenatzaile, prestatzaile eta medikuak egiten duten lana ere goraipatzen du. Aldiz, Joana Altzuet Urruñarrak taldea eta arrauna utzi izanak kolpea izan da beretzat. Zeta Joana ez da bakarrik talde ekide bat da nire lagun osoan bat, eta aurten sentitu dut hori gainera zen bidean. Beti behautoan gen, txipa aldatzeko zen momentu on bat hori egiteko. Eta gero entrenota gero zen pixkat aipatzeko entrenamendu sentsazioak edo. Eta hori bai sentitu dut aurten momentu batean bakarrik nintzenean eta pixkat zaila izan da, baina besteak, tostakiteek, hartu dute hori kontuan eta laguntzen naute asko eta eskertzen dut. Eta taldea zen Maider bera etorkizunera begira jarrita. Etxaberekin mintzatuz ez dugu mugarik. Gero ikusiko dugu, hori ez dakigu etorkizuna idatziko du historia, guk ez dakigu orain. Bai jarraitzeko gogoz, gero ikusiko dugu bizia zer usten nau. Ekartzen duela ere gozatzen jarraitzea opa diogu. Donibaneko uretan arraunlari egintzen eta urratsez urrats jadanik historia egin duen Maider bere hori. Tostan, uretan, kontxa irabazten lehen lapurtarra izan zen eta 2 kontxa irabazten bakarra. Zorionak eta goresmenak. Eta handik ez oso urrun, Rabel Festivalaren karietara musikarekin egin dute sartzea Ziburuko Marinela eskolan. Mogiz Rabel musikari handia jaio zela 150 urte bete diren urte honetan, hark konposatutako pieza bat jo dute, aurrei musika klasikoaren unibertsoa gerturatzeko xedez. Soit familier pour les gens et leur faire découvrir ce que c'est que l'émotion de cette musique. Maiz, pentsatzen baita besteak beste, musika motori kakotxaratan berdin elitista izan daitezkela eta jende bat ez dela bat ere naturalki joiten estilo horretara, eta baitek helburua da Rabel Festivalak hemen 3 aste irauten ditu Donionez gure helburalda, baina gauza da ez da bakrik kontzertu egitea, baina baizik eta ere musika klasikoa aukeri ere baita eta eskoletan eta inguruan lan bat egitea. Klase gehiagorekin jarraituko dute proiektua baita beste hainbat ekimenekin ere urtean zehar. Herriko etxeak kulturaren aldeen gaiatzeko harturiko bideari jarraiki eginiko proposamena da. Bordeleko operara ere joaren dira 2 klase eta ostean opera txipi bat ere Ziburuko eskola publikoan antzeztuko dute. Rabelen musikarekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok, bihar arte!